errefuxiatuak denon ardura dira, gu ere bagara hein handi batean haiek horrela egotearen errudunak. Orduan, alden neurrian, animatzen zaituztegu esne bilketa honetan parte har dezazuen, gogoratu behi esnea behar dugula, osoa izan behar dela eta iraungitze data luzekoa. Esne kutxa bat erostea ez da ezer kostatzen, eta Bizkaian bizi garen bakoitzak esne kutxa bat bakarra ikusten baldin badugu, esne pilo bat bilduko dugu bertan behintzat apur batzuei edo gutxi batzuei janari osagarri duin bat eskaini ahal izateko. Animatu eta parte hartu. Gogoratu apirilaren 24an izango dela, larunbata, Galdakaon BM-etan egongo gara, Eroskin ere, Iturrondo plazan ere. Arrigorriagan bai ostiral arratzaldean zein larunbatean egun osoan zehar Eroskin egongo dira, eta Eroskin eta herriko supermerkatu guztietan. Zeberion herriko dendan batuko da larun batean, eta Basaurin auzoko elkarte ezberdinetan bilduko da. Bilketa puntu bat pilo bat daude, eta esne kutxa bat ustea ez da ezer kostatzen. Ni abuztuan Lesbosen egon nintzen, beste 3 voluntariokin, eta Zaporeak elkartearen bitartez joan nintzen bertara. Sare sozialen bitartez ezagutu genuen, eta nik behintzat horrela ezagutu nituen. Zaporeak elkartera idatzi nuen Bolondrez aritzeko prest nengoela, eta iazko udan deitu egin ninduten, Lesbosera joateko sukaldean lan egitera. Zaporeakek Lesbosen sukalde bat dauka, eta bertan gure lana zen, goizean goiz jaiki eta sukaldera joaten ginen 4 bolondresak, bertan sukaldatzera. Zaporeak elkarteakean sukaldean baditu errefuxiatuak diren pertsona batzuk ere lanean. Lanera doaz, baina haiek gustora egiten dute, ze haientzako ere bada bizi diren egoera lasgarri horretatik irtetzeko, eta pixkat burua aireztatzeko momentu bat. Eta gu, hemendik Euskal Herritik joandako bolondresak eta bertan lanean zeuden errefuxiatuek, 2000 pertsona ingururentzako kozinatzen genuen egunero otordu duen bat.